Komikia, irudiz osatutako entretenimendua baino askoz gehiago da. Hizkuntza narratibo bat da. Irudia eta testua kombinatuz, istorioak, erritmo, sekuentzia eta estilo propioarekin kontatzen dituena. Haren bilakaerak, mende bat baino gehiagoko tartean gertatutako aldaketa kultural, teknologiko eta artistikoak islatzen ditu. Gaur egungo komikiaren aurrekariak, 19. mendearen amaieran egunkarietan argitaratzen ziren komiki zintak dira. Haietan behin eta berriz agertzen zen The Yellow Kid izeneko pertsonaia da haien adibide. Orduz geroztik, narratiba sekuentziala komunikabide gisa sendotzen hasi zen. 1930ko hamarkadan, komiki estatubatuarrak urrezko aroa bizi izan zuen, eta superheroiak izan ziren haren ezaugarri nagusi. 1938an, Superman, Action Comics komiki seriean estreinatu zen, eta izugarrizko arrakasta izan zuen. Handi gutxira agertu ziren Batman eta Captain America pertsonaiak ere. Trazu dinamikoak, anatomia idealizatuak eta akziozko narratiba argiak eta zuzenak ziren estiloaren ezaugarriak. Hurrengo hamarkadetan, komikia, beldurrezko, zientzia fikziozko, maitasunezko eta humorezko generoak lantzen hasi zen. Aurrerago, 60ko hamarkadako zilarrezko aroan, konplexutasun psikologiko handiagoa eman zitzaien pertsonaiei, Marvel Comics argitaletxean bereziki. Heroiak, giza gatazkak eta dilema etikoak izaten hasi baitziren. Aldi berean, beste estilo bat garatu zen Europan. Komiki franko-belgikarrak lerro argiko estilo bat finkatu zuen. Horren adibide da Tintinen abenturak komiki saila, Herge egilearena. Ikuspegi honek, marrazki argiak, kolore lauak eta abenturazko narrazio egituratuak lehenesten zituen. Japoniako manga estiloa inpaktu handiko industria kultural bilakatu zen. Osamu Tezukaren eraginez, mangak adierazpen estilo propioa garatu zuen. Askotariko gaiak lantzen ziren estilo honetan. Akziozko ekintzak naiz egunerokotasuneko ezbeharrak. Eta beti emozioa eta abiadura bisuala nabarmentzen zituen. 20. mendearen amaieran, novela grafikoa agertu zen, aurrekoa baino formatu zabalagoarekin. Maus eta Watchmen lanek argi utzi zuten komikiak gai historiko, politiko eta filosofiko sakona kontatzeko ere balio duela. Euskarri honek errekonozimendu akademikoa eta artistikoa lortu zuen. Estiloei dagokienez, komikian denetik jorratzen da. Errealismo zehatzena naiz karikaturazko marrazki bizidunak, kontrastez betetako estetika ilunak naiz proposamen minimalistak, narratiba lineal klasikoak naiz egitura zatikatu eta esperimentalak. Gaur egun, webkomikien, animazio hibridoaren eta online plataformen bidez, komikiak jende gehiagorengana iristen dira, eta haien argitalpena demokratizatzen da. Mintzaira sekuentzialak eboluzionatzen jarraitzen du, baina bere esentziari eusten dio. Irudien eta hitzen arteko interakzioaren bitartez istorioak kontatzea. Bilakaera honek argi erakusten du komikia ez dela genero bat, baliabide bat baizik, eta baliabide artistiko guztiak bezala eraldatu egiten da berrinterpretatzen den belaunaldi bakoitzean.